Igor, Iruñeko gaiarre antzokian gaude, zure areto kutxunetako bat. Bai, e, loku historikoa, alde Baila. batetik, historia handikoa. Eta gero, bai, leku kutsuna jo, ba, horitzapen asko dakarzkite burura, ez daki noiz etorriko nintzen lehenengo aldiz, ni Iruña naiz, ni etxarri aranazkoa naiz, eta baina ez, gazten gazte nintzelarik, eta lehena ikusle bezala, baina gero hemen Uste dut, oholtzara egon nintzen lehenengo aldian, izan entzela mila bederat dara, eragoi eta urtean opera abestera. Eren egun, beraz. Oker ezpanago, opera abestera, e, bi urtez, iru opera, abestu nituen gaiarre, e, asoziazioan gaiarre amigos dela musik, eta hor e, txe, Bai, opera lagunen, markatu, goi, entzuten dutean ere esan gutegi gorro, baina, mesedez. E, eta gero, zuzendari bezala, zuzendari bezala, etxarriko abes batzarekin, gero orfeiarekin ere, gauza da baluarte irek ezkero, ba, baluarte toki egokiagoa da, batez ere holtzaren ez hau holtza txikila, Akustik da. Akustikaldetik entzuteko, baluarte baino mila aldi zobeago, baluarte akustika txarra da, entzuteko, eta berriz esan du dana, ba hemen abestu, abesten, abesten duenen, duenaren oso oso toki lehorra da eta elkarra abesteko ezkera ondo entzuten, da gainera gero ahotsa ez dijo aurrera. Ez da orkestra bat balin badago, batez ere, koruaren soinua hor geratzen da. Orduan, entzuteko zoragarria eta abesteko gogorra. Uh -huh. Julian Gaiarre, eh? aipatu duzu, operare lagunen elkarteari zen ematen diolako, eta uh -huh. historia paska bat eginen dugu Gaiarrerekin, izan ere eta okerrezpa naiz, Orfeoiaren, Iruñeko Orfeoiaren asmentan dai. orfeoarekin abestu izan zuen. Alaxe da, iruneko orfeoia mila da bost garren urteko martxoaren emeretzian San Jose egunean e, azten da hor, zuziria botazuten eta hasiera horretan izan zen e, Julian Gaiarre hilabete eta ardi, eh? edo bilabete. Bere alantzen man zuten talentua batzuela eta diru laguntza batekin, orzuiko presidentea zenak eta eta beste batzuk da Madrilera bidali zuten. Presidente honorifiko uste dut zela e, Sarasate, Pablo Sarasate. Ondoren izan zen. Ondoren Sa, izan Sarasate izan zen, mila zortzireun da irurogeita marreko amarka da, eta laro garren amarka da horretan bere izan zen, ilartio, hartio, eh? hor badugu dugu norbait egure egoitzara sartzen bada, hor mila zortzireun da laro orain buruz, laro gehiagoita, laro gehiagoita, urteko e, argazki bat denok, ibotearekin, txapelarekin, eta erdian, or, e, guztien horla bat balitze zela, ez, eta guztien erdian, sarasate, sarasate e, presidente, horrezko presidente zela. E, Bultzatzaileen, sortzaileen artean, itzalandiko intelektualak, Iturralde bai. E, Arturo Kampion, bai, eta beste... Bere anaiare, anaiare beste, ana, gero oloriz ere bat mm -hmm. eta jo, orain e, buruz ez datozkit, baina hor... E, Garai hartako iruñeko <laughs> <do> inteligentzia. Inteligentzia <laughs> du inteligentzia, esaten den zen, da. Da. eta e, mugimendu bat, mm, orfeoiena oroar, ez bakarrik iruineko no. orfeoiarena, e, saiatzen zena, kultura, musika, hurbiltzen herri xearen gana. Bai, ala xe da, e, mugimendu hau sortzen da, e, emeritzi garremendean, romantizismoa, romantizismoa oso mugimendu zabala da, bai, e, politikoa, bai, e, kulturala, eta kulturaren artea musika zen e, behar bada arterik e, aipagarriena, hala e, ala esaten zuten, goetek eta askok, eta greziarrek ere esaten zuten, poesia eta e, musika direla arterik gorenenak, eta bultzada handia eman zitzaion, batez ere Alemanian da Frantzian, sortu zen e, orfeoien, e, orfeonen e, mugimendua, eta honek suposatu zuen lehen, E, garren mendean ilustrazioarekin eta lehenago e, musika elitentzako zen, edo elizetan bazegoen, edo kalean bazegoen, adibidez Euskal Herrian bat txistua eta ta, tantzak, ta ta hmm. edo e, palazioetan egoten zen. Ez? Eta hor, e, bueno, ba, dirua, dirudun jendeak bazuen zuen aukera ba, musika e, jotzeko batzutan, e, etxe askotan, edo laukote bat izateko, edo orkestatxo bat, e, eh, korte txikitan, mm uh -huh. emertzi garren mendean no izateko demokratizatzen da. Eta honek zer, buru dauka, ba, langileek eta jende xumeak eh, izan dezan aixaldirako eh, une bat, eta gero kultura eta zerbait arege jago, ikasteko, ez bakarrik ondo pasatzeko, baizik eta kulturizatu dadin, hori da alburua. Eta iruñeko orfeoia, orbildu zen, berri xearen gana, lotura estuak lortu zituen, eta eragile, garrantzitsua izan zen, kumparaziora gamazada, sonandiko altxamendu antartan. Bai, azkenean, azkenean orfeoia eh, emretzi garren mendean, konparazio baterako, eh, Frankfurten algemainet zaitu, Frankfurteko oraindik dike badabilen hor egunkari bat, hor, bazegoen sekulako e, bueno, e, idazten e, Abramsek noiz aterako duen bere, lehen sinfonia pentsa musika zein musika zer nolako garrantzia, garrantzia zuen. Orduan beti esaten dut eh 19. mendeko azkeneko hamarkadako eta 20. mendeko hasierako bi hiru lehen hamarkadetako e, osasuna edo futbolaren tokia musikak eta hemen iruinan Iruñeko orfeoiak betetzen zuela. Eta jendeak ospatu egiten zituen orfeoiaren sariak, kapuan Horiak. lortutako sariak, orain osasunaren esan nuen garaipen bat, eh, salvazio bat ospatuko lukeen bezala izan ere txapeldun, bueno, bigarren maian geratu zen osasune baina, eh, pareka dezakegu, da, ala, sortzen zuen berotasuna herritarren artean, ala, ala guarrera jendetsuak izaten ziren. Ala xe da, ba, adibidez, ba, mila sortzi duen dara logita, urtean edo ondoren eh, orzioien txapelketetara joan eta lehenengo saria jaso eta iruñara itzultzen zenean, bamen baziren banda militarrak eta horietako banda bat edo bi e, ateratzen ziren eta garaiko alkatea ere eta orduan, bueno, sekulako arrera izaten zuen. Beira, gure amona milagrosen gogoeta bat etorri zait gogora ark esaten zuen militarrek soilik balio beharko luketela banda militarrak egiteko. Asko gustatzen zitzaizkion gainontzeko guztia, ez. <laughs> <laughs> e, futbol aparatu duzu horre analogia bezala, eta begira, etorri zait, alako derbi bat gogora Euskal Herrian sonandikoa da, donostiak orfeoia. Bai, e, nola bai. pikerik bai alda, e, iruñeko orfeoiarekin, edo nola, nolako harremana daukazu, Pikerik ez, pikerik ez. Bere garaian, esan beharra anedota bat, <laughs> uste du bat orfeoia madri edo, eh, gaztelaruntz Eta tolosatik pasa zirenean, uste dut, orfeon tolosanoko kidek harrikazoka. <laughs> azoka. harria botaz izkietela uste dut hori horrela dela. Eh? Para pentsa, garaia hartan, ba hori, eh, vai, vai, Azkeneko amarkadetan, ba, eh, eh, futbol talden arteko eh, eh, zalen diskarrak, antza, eh, diskarren antza. Baina ez ez, oso harreman, harreman ona dugu eh, bien artean eta eta ez dago hor e, hau ez da futbola e, Al, hau ez da futbola digresioa izan dugu futbolaren kontura baina itzul gaitezen historiara aipatu dugu gamaza dator e, eragina du bere rola jokatu zuela iruinek orfeoak beste kontu bat aipatu nahi nuen eta zen e, astapenaietan Gernikako arbola kantatu oizuela, bestu oizuela orfe horiek alaxe da e, gamazadaren auzian 1800 da 94 bai. izanen zen Pentsa, Nafarrako diputatuak, Madrilera, Otsailean, hasten bat, hola, bat edo izan ziren, eta gero itzuli. Eta itzuli zirenean, kortez, e, ribafora dan, tutera hor herri guztietan e, geratu ziren, eta herri guzti gerrikako arbola bestetzen zen da. Horzeo, ja, buru izan nina, ez dakit, izan zen, ala, ala kastejonera jeitsi izan horzeoak, eta antxe abestu zuen. Antxe abestu zuen, iruñoko Eta gara gainera letrare erderaz, bazegoen, zegoen. ba uler zezaten eta abestu zezaten ez. Eta sekulako arrakasta arraka eta ez bakarrik e, hartan, baizik eta mila bederatzi da bi edo laugarren urtean ere e, e, Donostin, e, Gernikan, abesten zuten, bueno, bueno, eta, eta anekdota oso, oso politiak daude eta gara jartan pentsa, txapelarekin, e, horre eh, Jose Mari Espartzak atera duen e, liburu hortan informazio hori buruz dator zentera, nireta, bai proposatzen du Euskal Herriko ere serki bezala bai eh, naiz agiri bat ateratzen zuten horren alde eta bai. sinatzaileen artean hori jurra ni nago nikala nikala sentitzen dut e, Jan Jarixelarrek bazion jo ba Euskal Herriko autonomoa sortzen denean 1980 garren urtean okerespa nago jokora ta gora jarri zuten ereserki serki bezala, eta nola, zer gaitik etzan jarri gerrikako arbola, eta ba, ondo, nik, ondo iruditzen zait, zer gaitik. E, gora eta gora, Euskal Elkarte autonomoko ere delako, eta e, gerrikako arbola garaibatean izan zen bezala, bai, abertzale, errepublikano, e, sozialista, tradizionalista, liberalen e, zen, eta horrek erkal, elkar gaitzake ba, kontzientzi nazional desberdinak edo politikan bide desberdinak dara matzagun e, Euskal Herritar guztioi. E, hau da, e, erderaz esango litzaken bezala, Navarroz, Baskongados eta, eta Iparraldekoak. Eta nik hortan e, zinez sinisten dut. Nik martxa baten lehen notak, nuke nahiago, baina hemen etorri gara zure usteak eta zure jakinduria konpartitzera eta ez nirea beraz uz dezagun hori pazterrean. Beira, futbolari helduko diote berriro zuka duzu, baina balio, balio zait, e, pixat azaltzeko, esan dut, e, bere garaian orfeoiak ziren futbol taldeen pareko, baina gero futbola etorri zen, mm. eta kultura popularra nola ite esateko, eta rola, eta bestelako musika estilo batzuk eta urte asko joan dira, egon e, da berroita mazazpi, Diraz, orfeo ja sortu zenetik, nik esan nuke duela bi urte ospatu zenutela egun da berroita margarren urte urrean, no? eta zazte urte joan dira. Ama bostean, Beno, aldaketa horien guztien ondotik, hogeita mende honetan, 2000 eta bian, zer da orfeo ja nafarroko gizartearen zat? Jo, ba begira, ni harritxu ninduen 2000 eta amarrean, Estatu eh, joan ginen lehenengo aldiz, eta gero, 2008an, bigarren ez. Baina hor ikus dezazun, e, bueno, liskar politikoa, gora berak, e, eta... 2008ko abuztuka da, jendea pixkarako katze aldera. Bitan, hemen iruñan, eta bueno, erdaraz, baina, zue zuek, gara Nafarroaren izena, ondo, eta zintzotasunez, eta ez, politikoien politiko <laughs> politiko antzera, hori e, batek esan zidan argita garbi, eta gero beste batzu, jo, arro gaude zuta, ze, zueta zez, azkenean, Iruñeko eta e, Nafarroako e, izena kanpora dara mazue, eta hori oso gauza handia da. Eta gero ere ikusten dugu, herri txikitara joaten garenean, edo herri ertainetara, gehienetan elizak edo kulturetxeak, eta jo, amarretati bederatzitan, gainezka egoten direla, ordoan, bero hori sentitzen dugu. E, ez, ez dago, konparazio horik, e, noski futbolarekin, baina bai berotasun hori sentitzen dugula. Eta zuretzako, zer da, Iruineko Orfeoia? Bueno, ni, ni musiko profesionala nahez. Orduan, e, e, ez nik ez dut konparatu, e, Iruña tar batekin, baina bueno, e, musikariok e, gure bizitza hori usten dugu. Orduan, nahiz eta lan nahizan ere, niretzako pasioa da eta, eta zerbait jo, berezia da. Eta e, historiari ere hor barruan dago, ez? Iruñeko erzioia ez bakarrik orain dena, baizik eta hor izan dena. Eta e, gure Santa Cecilik egunean, e, gure gana, egun horretan, E, gombidaturik e, bazkaltzera datozen orzioik idezarra, laro gita marrurteko e, abeslario jak aipatzen dutenean ba bira ba Madrilera joan ginen eta lau egun eta lehen aldiz tren hartu nuen da hor Nafarroaren historia dago eta Nafartar askoren historia pertsonala. Orduan horrek badauka e, pisu pisu handia, eh? Ta orduan hori naiz eta e, lana izan ere e, nire lanbidean ere pasioa da eta gero nik pentsatzen dut Iruñeko orfioian olabaitxe esateko Nafarrako azken eunda berroita amazazpi urteen historiaren laburpen bat eta laburpen bizi bat dela. E, pentsatzen hain nintzen zuke zinduzula esan, baina nik bai, eunda berroita amazazpi urteko historia eta harrakastarik handiena, igor jurraren batutapean. tapean. Uf, bueno, ber, hori, hori balantzan jartzea eta hori neurtzea, e, ezin dugu konparatu, ez? Orain esaten dugunean, bueno, e, konparatu behar dugu e, politika duela bai e, e, eta duela e, urte edo orain e, egoerak e, jo, 1882 garrenean Bilboko txapelketa hori irabazitzenean hori hori mundiala izan, ez? Gero 1903an edo Marrillera joan zirenean lehengo aldiz hori ere Mundial azan, mm. e, mundiala claro, izan, ez? gu Ameriketara joan ginen, e, e, Londresera, Parisera, e, bai, hartzen badugu, e, soilik hartzen badugu, e, musikaren nolabait esateko e, gune garrantzitsuak, New York, London, Paris, San Petersburgo, hori, e, eh, haintzat hartzen badugu, bai, orfeia sekulatzen olako tokitara joan. Baina, bueno, nik gauza guzti horiei ere garrantziak entzien. Erlatibizatu nahi dituz. Erlatzi... Bai, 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 bai. izatea, edarra da, baina gogorra ere bada, inoiz esan didezu, e, intelektualki oso ariketa gogorra dela aldi berean, zuzentzen ari zarelarik, buru auki behar baituzu, orain aldian, iraganean eta etorkizunean. Zer da hori? Begira, orain gabiltza, Bramsen hain doitxez rekien, edo, rekien alemaniar bat. Eta zazpi mugimendukoa. Eta batzutan mugimendu batek iraun dezake ditzake 10-12 am, minutu. Ta batzutan goiti bera, tarkarra hori egiten duzu eta segundo bat bakarrik daukazu e, autu bat egiteko. Ona, goazen hau. hori nola lortzen dugu? Noski entrenamenduarekin, ohiturarengatik, baina zu lehena partitura hor duzu, plan bat baduzu eta gero planak esaten du, bueno, partitura honek behar du e, kenyu batzuk, ez? Zuk keinu batzuk e, erakutsi behar dituzu, eta gero bat, badago abiadura bat, badaude informazio bat pasa behar duzu. Hori etxetik landuta dakarzu. Hortzuan, partitura badijo aurrera, eta zuk aurreratu behar duzu informazioa. Lehena zure buruak, hau dator, gero momentuan, konstiente izan behar duzu, zer gertatzen ari da. Ondo da, hau, ah, ondo da, ja, es, hau, ah, hau, sok, hau, ah, oh, oh, okay, hau, horiek oker daude, hau, oh, Alemania arraztago ondo, pra, pra, baina aurrera, Eta gero hori oroitu behar duzu. Orduan, hori hor mugitzen ari da. hormigonera e? bat balitz bezala, ez? Eta hor mugimendu bukatzen da, eta bi edo iru segundu bakarrik dauzkazu gehienez, hor e? zerbait agintzeka, agindu bat emateko. E, nik beti esaten dut, guri hor daitzen digutela, e? erabakiak hartzeko. Guk egine, e, e, ezin egin dugun gauza bakarra da erabaki bat ez hartzea. Dudarik ez. Gero hankada sardezak egu, baina guk erabakiak hartu behar ditugu. Eta hor, zuzendu behar duzu jendea, zuzendu behar duzu abes batza, ez bakarriko oltzan abesten ari direlarik, baizik eta e, oltzatik kanpo konparaziora, iruñeko orfeoiak izen handia dauka, baina abeslariak ez dira, profesionalak, amateurrak dira, eta beraz, batzutan estutu beharko dituzu, onena eman dezaten, baina beste batzuetan lasatu beharko duzu, ba, segi dezaten pozik eta gustura zer egin horretan. Bai, ala da, nire lanaren zortziren bat izanen da musika egitea, eta zaz, beste, zazpizatiak, badira gestioa, gestio desberdinak, prestakuntza eta gero jendearen kudeak eta, pentsa, orain badugu, eusko jira ditzen diogun Euskadiko Orkestrarekin, Donosti, Gasteizen, izen, donostin, da, e, e, Bilbon eta, eta, eta irunian, ez? Lau, lau e, iri gurutan. E, amaterrak direnez, guztiak ezin dira e, bost kontzertuetan egon. Orduan hori kudeatu behar duzu, batzutan ez dugu e, behar e, aina jende eta baditugu laguntzaile batzuk, oie ditu behar ditugu, korua desorekaturik egon daiteke. Osuna promesaz badago, orfeoia promesaz, ez? Eh, bai, bai, ba, eta gero orfeoik ideak izan direna, baina orain egunera etorri ezin daitezken oiek edo urte batez bitan uzten dutena, baina noiz behin kadatu e, eta gero ere, ba, zuk esan duzuna, estutu, eta ez, jo, ba, igor, ba, honi estutuko diot, ba, jo, orain lanean dago eta ikasten aldi berean, bueno, bilabete ba, horietan ez, edo bakarren bati, bai, belarretatik hartu eta, e, ez zu. Asira bai. ederki asmatu zenuen, izan ere, txarriko abez batzatik pasazinen iruneko orfeoira, eta bost urtean, alimaleko arrakazta lortu zenuten nazio artean, oso bai, denbora laburrean, eta gainera, oso ora latzetik zentozten, izan ere, hor kresila harria, zegoen zu iritsi zinelari, gainera, jardunaldi herri batekin iritsi zinen zuzendari izatera iruneko orfeoian, uhum. barnek krisi sakun batetik zetorren. Oso sakona, oso sakona nige, bueno, e, bila bosteko hori latza izan zen, e, eta, bueno, kolu hartu nuen nik zuzendaria bota egin zutelako, eta hor, hilabete eta erdi, egon nintzen, bi kontzertu aurrera atelatzeko. Nik nire dara nahi nuen, ta, gero, zen, eta gero uda dator izan, eta irailean deitu nide nire nahi zuigorba. Zuzendariak azkenean, bueno, ba, badi joala, eta ea xiko zaren da hausnartu nuen da, uff, toki zaila, hilabete terri horretan ikusi nuen egoera e, e, malarria zela, eta nuen, bueno, ez dauka zer galtzerik. Beha, egurte bat egon gonaiz, behar bada ez ditut gauzak aurrera telako, baina, bueno, baldintza eta egoera honetan, esperientzia bat. Eta gogorra izan zen, koruanen, neko berrogi batek edutziko zuen, iruro gehi izango ginen, eunetik iruro gehi da, baina kompromisu askorekin. Eta lehenengo urtea izan zen, ba, Bizi eta aurrera atera, jo baina konzertuan nahiko ondatera ziren, eta ero bueno, urren gortean ere desente ondo, eta bapatean hor proiektu pare bat izan ziren gure eskutartean, bata karmina gure gurean izan zen. Furades, Fogusekin, ba, etori Mugarria izan zen ba, e, zuen zat, baina oso ona zen eguaten orduan, gure arreba, mirentxo. Baita, baita, baita. Ez hasi ginen urtean, baina handik bi urtetara edo. 2000 beratzean hor bi, bi mugarri izan genitun. Bata, e, proiektu hau, eta bestea Rafael Fribert de Burgos e, maixuarekin e, kontzertu bat esken nigen nuela, Madridean. E, orduan, e, Carmina Burana honek albideratu zuen estatu osoan, joe, Orfeo, inuniko Orfeoia ja, berrirore hor ezagutaraztea eta hor gainean jartzea izena eman zigun, kontaktuak ere bai eta kontaktu horien bitartez Baleri gergie ere etorri izan. Orduan, Carmina Buranak eraman dituen Baleri Gergiev era nazio artera salto egiteko tenorean, mm, maisu handi horren kontaktua laguntza ezinbestekoa. Ba pentsa hau beti esaten dut hau e, em, Kirolanda, futbolean, ba hori lehenengo mailan egon, eta hor txe, hor txe, noiz zean behin erregeko paren azkeneko es, semifinaletara doiritsi, edo iritsi edo ez, edo hori finalera, baina eta bat batean bosturtetan txampions irabazi ira, ira ez, eta gainera hori, ba mundu mailako e, zuzendari handia handiekin, lan egiteko aukera izan genuen 2009-tik 2015 bitarte horreta dena. Gaiarre honetatik, arestean aipatu dugu, Carnegie Jolera eta Londresa eta eta Sanperte, San, Petersburgora. Bai, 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 munduko e, auditoriorik aipagarrienetako e, batzutan egon gera. Avery Fisher Hall New Yorken, Carnegie Hall New Yorken, e, Kennedy Center Washingtonen, e, zera, San Petersburgon hango e, Marinsky Teatroko auditorioan, e, Pariseko Teatro de Champs Elysees, e, Londeneko Royal Albert Hall eta Royal Festival Hall, ez? Mm Hor -hmm. behar bada, bueno, pues, frantzira nik gehiago joate espero nuen. Kuriosoa izan zen, frantzira orkesta batekin joan baino lehenago, estatu, estatu, batetara bitan joan ginen, e eta Londonera, ez? Eta horregatik behar bada, gauzak azkarregi ere izan ziren, bai. ez? Eta urte eta... gutxitan gauza egin genituen behar bada. da. Baina grabatu gutxi? Hori da gure grabaziorik gabezirik. Eztago, bai, e, grabaziorik ez dago? Zori txarra izan genuen ere. 2000-atzi zortzi bederatzean Radio Televisión Española orkestarekin bagenuen e, o, grabatzeko obra bat, baina hor e, seio Radio Televisión Española zerionak horrek e, bertan bera e, desagertu Ondo egin zen, oso, orduan, pst, etzeuen. Hori, bueno, bertan bera. E, zedearen industria do grabaketa industriaren berakada krisiarekin batera, elarogeita margarren amarkadan zedeak milioika saltzen ziren, da bat batean, ui, bat ere gero Spotify eta olakoak ere, bueno, hasi ziren edo antzerakoak, eta gainera, ba, e, jo, oraindik gehiago gauzako kertzeko, 2000 an urtarrian London Philharmonic Orkesta eta Iruñoko Orfeoia Londonen. Berdinen errekima, bueno, grabatuko da eta izango dugu hor, jo, oh, e, ez hor obra harik aipagarrinetako bat, eta, eta sopranoa, ez, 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 beste sopranoa bat atorrela. Ni ha, hau ah, zairitxi eta ba, ha, holtzan maixua, maixua, sopranoari, bueno, ah, ha, haizu, oharrak, pa, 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 pa eta ensaiatu gabe ero Orduan, gara, ensaiatu gabe, ba, laukote hori etzen, etzen mm -hmm. ondo atera, orduan, grabak eta, eta badugu grabak eta, eta soinua, bikaina gainera, ba, gu, eta bertako koruko beste, gu, baginen ginen lauro egun, eta beste, mm -hmm. besteak beste laurogei. gehi. Zora garria, baina zoritxarrez, ba, soparanoaren zatia etzan ondo atera, eta ba, ba bertan bera, eta gaur egun oso oso zaila da, grabaketa bat egitea. Eta esan dugu Baleri Gerge fungakoa izan zela, eta ipatu ditugu beste zein gako, eta Carmina Burala, Burana, eta Lafura dels Bauls, eta e, biztan da, hemen gakoa, zuzarela, zein da zure arrakastaren gakoa, zertan datza? Lagu. Da, ez da, hau, zuzendari baten gauza bakarik ez da. Horre ere, hartan batzegoen, e, lan egiteko gogo handia, nik ustete bai hor e, abeslari belaunaldi oso ona izan genuela, orain, orain dik, e, erdiak badira haute hor no? Erdiak edo gutxixago, eh? orra e, urtetan ere aldaketa, aldaketa izan da. Baina hor belaunaldi oso musikarien belaunaldi oso on bat izan nuen eskutan, eta gero gogo handia, eta gero nik ustete gestio ona, juntaren da gerentaren aldetik eta gero baita ere ba begira batzu bat behar dugu bide hori apostu batzuk egin genitun da apostuak ondo atera zitzezki denak ez eh? baina bai garrantzitsuak esan dudana ba Carmina Burana Gergiev Rafael Fribet de Burgos gero Juan Jomenarekin ere eh, Juan Jomenaren laguntzare aipatu behar hemen baita ere Martinez Izquierdo eta jende asko aipatu behar nuke. Orduan ez da ez da nere ez da pertsonala, abez batza batena baina bere pisua badu horrek. Nekez pentsatuko zenuen orduan karnegi gijo lehena bestu zen utelari konparaziora entseguak handik urte batzuetara eginen zen ituztela bideo dei bitartez, zumen ah. bitartez. Nork pentsatuko zuen, ez? Inork. Sasoi In gogorra sektore alor askotan, baina ba. kultur bereziki, eta are berezikiago, zilegi bekitu hori esateaz da izuzena den, e, abes batzetan. Ba, abes batzetan. Arte estenikotan, orokorrean hemen, ba, da jarren gaudela, ez? Zirkoko jendea, eh? nahikoa aztuta dugu baita ere, eh? nik askotan aipatzen ditut. Eh? Zirko txikikoei eta inoa joan izei eta enparagoei eskuminak. Bai, bai, bai eh, e, baina bueno, oso oso egora larria izaten ari da oraindik. E, egia esan da Iruñaeko orrioa bezalako abes batzak baditugula diru laguntza publikoak eta horri esker diraugula baita ere. E, baina hoiek ere jaitsi dira eta gero e, diru, e, pribatuak ere jaitsi zaizkigu eta kontzertuen gandik ere jaso, jasotzen genuena batez ere orkestakin egiten ditugun kontzertuetan daude katxerik altuenak. Eta horiek pila bat murriztu dira, bai, lehena, murriztu e, kontzertu kopurua ba, eta gero ordaintzen digutena. Orduan... Ha, bestu ez, baina kaso zenago negar egiten dute ostalariek, zue baino? <laughs> bueno, ostalaritza... Asko sufritu du, eta ostalari e... askoak daude, baina jabe handiak ere bai, bueno, askotan entzun ditugu, zuek aldiz bai. askoz gutxiago, behar bezala zaindu alda e, kultura, arte estenikoak, Pandemia honetan, izan ere, konfinatuta egon genelarik bazirudiken gehiago estimatu genuela hori guzia, ez da ikusi genuela, horren ba, premia ba genuela, horrelako muturreko bere, egoera bate, baina gero ora? Nik uste premia bat genuela etxean geundelako eta aspertu egiten genelako. Eta azkenean, ba, iruila hilabetetan zerbait egin behar dut, nah, ze ondo kultura, da sal, salbatu gaitu, bai, baina, eta gero zer, e, pandemia honek ere, obeak egin bar gintuen, ez? ez obe, obeak egin. Ez genuen inor utzi behar, e, eta utzi ditugu. Eta, eta utzi ditugu eta uste nari gara. Nio eta uste ari gara, egunero jende hiltzen derako. Baina kulturaren e, hildo honetatik e, jarraituta, hau e, ez da Alemania, hau ez da Frantzia, han dena itxizuten, baina diru laguntza izugarriak izan, izan ziren, ez? Orduan, E, ba hemen ez dira izan. Eta jende askok bere lan utzi beharra izan du, edo musikan, edo berdin zaita, antzez lanetan jarraitu, baina beste lan, lan batzutan ere ibili. orduan oso oso gogorra da. Erri horiekin konparatzen bakera, ba, liru laguntzak oso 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 urriak izan dira. Eta ingurumari honetan, helburuak finkatzen aldira, proiektuak prestatzen aldira, beste modu batean galdetuta, eta azken galdera da, zer daukazu esku artean, iruñeko orfeoian. Ba, oso zaila, azkeneko bi urtetan, hau izan da, ba, ba, uff, goiti bera bat, eh? gora, bueno, goiti bera, gora, bera, gora, bera, proiektuak lena bertan bera, eta gero, programatzaileak jo, ziurtasunik ez, batzutan bai programatu, baina jakin gabe, zer izanen zen, Guk ere, ontan sartuko gara, obra hau eginen dugu, egin ahal izango dugu, ez gaude gure egoitzen, baldintza txarra ditugu, lehen, da, demagun bi hilabete gostatzen zena, orain, hiru e, hilabete gostatzen zaigu, ikastea, Baldintzako kokerra direlako, e, oso zaila, ez, galdera asko, erantzun gutxi, ziurtasun gutxi, ez, orduan, e, benetan zaila, aurten, orain, 2008an gaude, Ba, 2008an izanen ditugu e, sinfoniko e, kontzertu eta e, kontzertu eta badugu, iaz baino kontzertu e, gutxiago. Baina gauzak orain e, dauden bezala, 2000 eta hogeita irua aurten gurtea baino hobeago izanen dela, e, espero dut gauza mugitzen ari direlako. Eh? Orduan, bueno, e, beste olatu handi handirik ez padugu, eh? ba, behar bada... Usa Ukrainako gerra Hirugarren mundu gerraren hasiera ezpada, ba izan liteke, izan liteke barrek eta eta azkenean bari ziur ziurtasunik ez eta hori ekonomiarako ziurtasuna ekonomiak ziurtasuna behar du eta gu azkenean e, egoera ekonomikoak asko baldintzatzen du e, bueno, dena baina arteak asko baldintzatzen ditu e, egoera ekonomiko txar batean ba gaude jendeak ez dauka alaitasunik, eh, diru alaitasunik, eh, zea bat, esarrera bat erosteko, eh, etxean geratzen da, gutxiago konsumitzen du, eta, bueno, dena, dena gurpil da, ez? Dena gurpil bada. Ederki, bada mi esker, Igor, gaurko elkarrezketa gatik, esker orfeoian egite duzun lan eskergarengatik gatik, eta mi esker beste gauza bate gatik. Oroitzen naiz, Habez batzako orzeoiko zuzendari lanetan hasi berria zinela, zuk arestian epatu duzun bezala urte politikoki oso gogorrak ziren haietan, aurpegia jartzeagatik Euskal Herri irratiaren alde erraza orduan, bueno. eta bazkidetza kampaina batean jarri zenuen, eta konsiente zinen horrek bere ondorioak ekar zitzakela, eta lere erabaki zenuen hori egitea, beraz, gizon jator eta zintzoa gure igor, estimatu dago. Ba, nik uste honi, baino meritu askoz ere gehiago dutenak asko direla. Eh? Eta ez da humiltasun faltsu bat, baizik eta bueno, asko dira. Eta, bueno, alde ere, ba, euskera eta gure kulturaren alde, nik garbi dut beti lan egingo dudala. Eh? Dudik gabe, musikaria, baina musikaria baino lehenago, eh, bat nortasuna dago. Bueno, ni besteri gabe esan azten. Estimatu egor, sarri artea. Da, sarri bizkor. Ezkerik asko zuen. Gaurkotasuneko gaiak poltsikoan. Aldizkaria ostiralero doan, eskuko telefonoan eta tabletan. Deskargatu aplikazioa. Egin txap, irakurri, ukitu, ikusi, entzun. entzun.